Venga, oraingo honetan, bideo honetan, ikasiko duguna izango da, 5. erronka, McQueen robotarena, eta egingo dugu, gure robota oztopen aurrean geldiaraztea. Horretarako, robota, lehenengo bideoan esan nizuen bezala, daukagu hori betaurrekoak ematen duen sentsore hori, oztopoak hori ikusteko balio zaigu. Orduan, zer egingo dugu, oztopa baten aurrean robota geldiarazi eta atxerantz edo alde batera joatea, bale? Orduan, deituko diogu McQueen, McQueen 5, eta hauek oztopoak, igual, agian, venga, sortu. Eta orduan, egingo duguna izango da, alde batetik oztopoak gainditu, eta bestetik, pixka bat gauza gehiago egiteko, jarriko diogu beko argitxo horiek, bai? 2. erronkan diskoteka hori bezala jarri genuenak, hemen gauza bera. Orduan, egin behar dugun lehenbiziko gauza, extensiones, eta bi beharko ditugu. Alde batetik McQueen, motorrak eta guzti hori funtzionamenduan jartzeko, eta bestetik NeoPixel, beko argitxoak jartzeko ere. Vale, baditugu biak. Bien. Orain, zer egingo dugu? Hasteko, nahi duguna da, hasterakoan, hori, gure McQueen robota aurrera egitea, ezta? Orduan, esango diogu biak aurrera egitea, honetan adibidez, eta jarriko diogu ere NeoPixela. Gogoratzen duzu establecer strip, NeoPixel, eta honetan jarri behar diogu gogoratu 15. Zera, gure McQueen robotan da 15. pina, eta 4 LED dituenez, ditugu gehiagorik, horiek. Badaukagu al iniciar bloke hori jarrita. Orain, betirako, nahi duguna da alde batetik argia izatea, guk adibidez jarriko diogu ez dakit, indigo ez dakit ze kolore den hori, gero behiratuko dugu. Eta logikako bloke bat sortu behar dugu, bai? Orduan, eta horrelakoak, kondizioak sortu behar ditugu. Orduan, alde batetik, jarri behar dugu hau ere, zertarako nahi dugulako McQueen, badauka hemen bloke bat esaten duena, leer ultrasonidos en centímetros. Hau da, zenbat zentimetrotan, adibidez gu jarriko diogu, 10 edo 10 baino gutxi, edo 10 baino zentimetro gutxiago baldin badago gure sentsore eta oztopoaren artean, geldiarazi nahi dugu robota. Ez da, orduan esaten diogu, parar motor. Bestela, oztopoaren aurko janko da. Pausita bat, jarriko diogu, non dago pausita hori, jepalea. Hau, segundu batena, gero, esango diogu pizka bat atxera jateko, oztopotik aldentzeko, hau 200 ere, adibidez, gero, beste pausita bat, eta alde batera jateko, ez da, ze bide hori ez da zuzena. Beraz, nahi duzuen bezala, nik adibidez eskerrera biratzeko aginduko diot, baina zuek eskumara hori biratzea nahi baldin baduzue, problemarik ere. Eta bikoizten dugu, bale. Dakizuen bezala, nik bikoizten ditut beti, baina hemen blokeen bidez ere jarri aldezakezu, baina nik azkarrago egitearren, horrela egiten dut. Eta, hori, motorra, robota, oztopo batetik 10 zentimetro baino gutxiagora baldin ez badago, esango diogu aurrera egiteko.
Da, normala denez, baditu oztoporik bidean, aurrera egin. Eta printzipioz, honekin, funtzionatu beharko luke. Orain frogatuko dugu beste bidean. Venga, orain txarte. Bueno, frogatuko dugu. Sartu dut kodea ja Microbyte txartelan. Oztopo bat, atxera, eta bira. Oztopo bat, atxera, eta bira. Hora nire oina jarriko diot, a ber, oztopo bat, atxera, ikusten denez, zentsore honen bidez, zentsore hau bai, beta horrekoak horiek dira egiten dutena.